emakumezko absoluto finalak, lehenengo kaletik, Orillo, bigarren kaletik, Ibaika, hirugarren kaletik, Zumaia, laugarren kaletik, Pasaidan Ibaneko estapen, mesedez, heldu espatxak. Zumaia, proa. Zenbat denbora itxaroa. Venga, Zumaia! Venga! Besarkada bat, musu bat, pozten naiz, gozaudena. Hona hemen lehen ziabogako denborak. Denbora onena Zumaiak, hirugarren kaletik, 3,
Ogeta Emezortzi, 3:38, Zumaya por la calle número 3, mejor tiempo. Ibaika, bigarren kaletik, 3:40, 3:40, Ibaika por la calle número 2. Pasai Donibane Kostape, 3:42, laugarren kaletik, 3:42. Eta Orio lehen kaletik, 3:43, 3:43, Orio por la calle número 1. Beraz, denak ere, 5 segunduren barruan. Gogoratu, Orio datorrela lehen kaletik, Ibaika bigarren kaletik, Zumaya hirugarren kaletik, eta Pasai Donibane Kostape laugarren kaletik. Venga. Venga. ¡Ha pasado Juan! ¡Venga, Laguna! ¡Venga! ¡Ha pasado Juan! ¡Venga, Laguna! ¡Venga! ¡Venga! ¡Venga, Nesca! ¡Ha pasado Juan! ¡Venga! ¡Venga, Sumaya! Está listo. ¡Ha pasado Juan! Venga, hostia. ¡Venga, Sumaya! ¡Venga, Nesca! ¡Ari! Hona hemen, bigarren ziabogako denborak. Denbora honena, Zumaiak hirugarren kaletik, 7:21, 7 minutos 21 segundos. Zumaia. Bigarren, Ibaika eta Pasai Donibane Kostape, biak denbora berdinarekin. 7:28, 7:28 para Ibaika y para Pasai Donibane Kostape. Y Ori, calle número 1, 7:29, 7:29. Guztiak ere beraz, 8 segunduren barruan aurkitzen dira. Asko egin du neska lehenengo laztanetik, amaigabeko gauzutxuak ezin kendu burutik. Alkoholak eraman zituen lotxaren azken tantak, zein zoriontsu izan garen denbora guzti hontan.
zaidan bukara onartzea zorion txu izatea nire azken eskaria taupada luzeak izan dira maitia baina orain ere kantuak ez du zure doinua jakin inorez bezala maite izan zaitu dela aska ditzagun bihotzak idatzi zatal berri bat taupada luzeak izan dira maitiak baina orain ere kantuak ez du zure doinua taupada luzeak izan dira maitiak baina orain ere kantuak ez du zure doinua zure doinua zure doinua zure doinua zure doinua ez du zure doinua Orio, 28. Y a 2 y a 4 igual. Ya, 33. Hona hemen, hirugarren ziabogako denborak. A ver, segundo además. Denborarik onena Zumaiak, 11-16, 11 minutos 16 segundos. Zumaya por la calle número 3. Segundo tiempo, Orio, 11-29, 11-29. Orio, bigarren denborarik onena. Hirugarren, Pasai Donibane Kostape, 11-13, 11-33. Eta Ibaika, 11-14, 11-34. Beraz, 18 segunduren aldea, lehena eta laugarrenaren artean. Txanopen hautxien kaxan nago sentimendu eta beldurrak daude beten izkutaturik baina gaur ezin dut zugabe zergatik jontinen Banatoz laugarren luzea eginaz, gogoratu denbora honenaz Zumaiak eman duela, hirugarren kaletik, hirugarren ziabogan, bigarren Orio lehen kaletik eman du denbora honena, hirugarren Pasai Donibane Kostape, eta laugarrena Ibaikak, baina denak ere 16 hori da, 18 segundoren barruan ziren.
¡Apa Sumaya! Venga, niño! ¡Apa Sumaya! ¡Apa San Juan! ¡Apa Sumaya! ¡Venga, venga! ¡Ari, Ari! ¡Ari! ¡Apa San Juan! ¡Ari, Boleto! ¡Siga Nesca, venga! ¡Bola, bola, bola! ¡Nesca! ¡Aureti, venga, venga, venga! ¡Venga, Azkeneko, Aureti! Emakumezko absolutuetan Euskadiko traineria txapelketako garailea Zumaiako Telmodeun 15.00 15.0073 Ondoren Orio 15.12 15 minutos 12 segundos 54 centésimas. Ondoren Pasai Donibanek Kostape 15.74 15 74 eta laugarren Ibaika 15.03 15 minutos 20 segundos 3 centésimas. Bueno, txalo handi bat, Nagore ontzira pasa, eta orantxe atzoko du Euskadiko traineria txapelketako bandera, emakumezko absolutuen txapelketan. Txalo handi bat, hor. Gogoratu medalla banaketa eta bandera banaketa baita programa itzen denean Mutrikuko Arraun taldearen lokalaren aurreko estraguan egingo dela. Gizonezko gazteak, lehenengo kaletik, Pasai Donibaneko Kostape, bigarren kaletik, Getaria, hirugarren kaletik, Ibaika, laugarren kaletik, Kaiku, Mercedes, Pedro Estacha,